Ni Elena Irureta naiz, Zumaian bizi naiz, eta nire herria definituko nuke herri alaia eta nik ezagutzen dudan politien da bezala. Herri animatu bat esango nuke dela, eta alde berean oso lasaia eta paketsua bizitzeko. Herrian konsumitzen dugu. Zergatik denetik daukagulako herrian eta ez dagoelako zertan irten beharrik. Nik uste Zumaian kalitatezko produktuak daudela, kalitatezko tratua, eta zergatik urela kosta variedade guztia daukagulako. Gastronomia aldetik, txakolina, ez dakit, itxasoa, mendia, hemen denetik daukagu, zertarako irten, eta noa. Urola kostako herria komertziorik gabe, herri tristeak bihurtuko lirateke. Orduan, goain konturatu geha ez, egoera honetan, komertzio guztiak itxi dituztenien, ze herri triste bihurtu dian ez. Orduan, saiakera ikaragarria egin behar dugu. Guztiok, komertzio guztiak, dauden guztiak zabalik mantentzeko. Nire aukera, Urola Kosta!